krisialdiaren hasieratik dabe Lekai Center esaten, krisialdiari irtenbide bilatzeko dagoen bide bakarra sektore finanzieroaren berregituraketan datzala. Berregituraketa hori ez da gertatu eta horrezatik nagoz ondino krisialdiaren erdian eta ekonomia errealaren bilakaera bat edo beste bat izan da sakoneko arazoak horretan diraute. Sektore finanzieroaren berregituraketan zertan datza. Badagoz faktore diferenteak kontutan hartu behar direla. Baina alde batetik nik azpimarratuko nuke politika monetarioan berbideratu behar direla. Politika monetarioak batez be edapen monetarioak ekonomia realarekin lotzen direla eta ez direla bihurtzen, orain arte gertatu den moduan, sektore finanzieroari laguntzak emateko tresna bat bezala. Bigarrena izango litzake barne erreskatea. Hau da, krisian dauden bankuak edo erakunde finanzieroak laguntzeko momentuan edo berbideratzeko momentuan erreskate publikoak erabili barik, erreskate pribatuak, barne erreskateak erabiltzea izango litzake kontua. Horien bebai, oin urteak dabile Lekai Center proposamen hori defenditzen eta Europar Batasunean dakizuenez oin urtebete onartu zan lekiak barne erreskate edo bail-in delakoa indarrean jartzeko eta hemendik aurrera hasten ari da sistema berri hori martxan jartzen. Kasu konkretu baten Portugalean, beste kasu konkretu baten Austrian. Oso importantea da eta hori kontutan hartu behar da, sistema hori barne erreskate edo bail-in sistema hori indarrean praktikan erabiltzeko orduan kontu handiz ibilea behar da derivatuen ondoriozko zorrak gestionatzeko orduan. Derivatuen zorrak batzuk nahi daben moduan erantzun kizunetik banandu edo ateratzen badire, arrisku handiak daude gordailu gileentzat. Beraz, ziurtatu behar dugu alde batetik kontu publikoak, gobernuak erantzukizun horietatik kanpo geratzen direla eta baita ere gordailu gileak. Eta hortik batek gainontzeko eragileak, inbersoreak, arrisku horiek asumitzen dituztela. Hirugarren estrategia, hirugarren neurria, banku komerziala eta inbertsio bankuak euneko unean guztiz banatzean da martxan jarri behar den neurria. Neurri batzuk hartu direla alde horretatik, baina derrigorrezkoa da banaketa hori euneko unekoa izatea inbertsio bankuetan arazoak sortu eskero, ziurtatzeko, inbertsio banku hoien eskuetan geratzen dela erantzun behar izatea. Eta aldi berean, ziurtatzeko laguntza publikoak, banku zentralen laguntza, banku zentralen finanziazioak ez direla erabiltzen, eta ez eta gordailuak bez, inbertsio espekulatiborako. Hoiek dira batez be momentu honetan edo krisiari aurre egiteko neurrian sektore finanzieroa berregituratzeko hartu behar diren neurriak. Alboratuta beti ere, sektore finanzieroan dagoen sakoneko beste desoreka batzuk zelan bideratu behar direla. Batez be, kontutan hartzen badugu gure sistema finanzieroa berez egituratuta dagoen moduan egonda sortzen diren arrisku estrukturalak.